Azaroaren 10ean ospatuko dugun urte urrenaren egitaraua botako dugu. Adi beraz. Goizean 11etan hasiko da, ongi etorri izango dugu, auzatea, joaldunak, txalapartariak, azoka eta bar. 11:30etan Porrotx eta Irrien lagunak izango dugu, beraz umeentzako ere tokia proposa. 12:00etan izango da ekitaldi politikoa. 25 urte eta aurrera goaz, Ihortia aretoan. Ondoren esan beharra dago Baskarian tarte hori libre utzi dugula, justu gure herrian hainbeste gauza koiuntura dalata, badakizue Baionan ospatuko dela azaroaren 10ean herrirak deitutako euskal preso politiko eta ieslarien aldeko manifestazio nazionala, beraz hori 3:30etan da, beraz egongo da aukera tarte horretan nahi duenak Baiona eta Altsasu egun berean egon ahal izateko. 6:00etan kontzertua izango da Rojo Kanzionerorekin, 8:00etan Herriak Gora martxa egingo dugu, eta gauean, gaueko kontzertuak 10:30etan hasiko dira, Obrin Past, talde katalana, Bendeta eta Los Topilotes Txirriauz taldeekin Burunda pilotalekuan. Sarrerak aurretik 10 eurotan izango dira, bertan 12, eta besterik gabe informazio gehiago nahi izan ez gero, hiru bekoitza, autobusak egongo dira ere, así que informazio gehiago ez zaten nuen bezala, hiru bekoitza askapena.rg elbidean aurkituko duzue. Orduan, besterik gabe, azaroaren 10ean, denok Altsasura.